Kaixo, ariketa honetan daukagu hitz egiten digute ilargiari buruz eta esaten digute ilargiak egiten duela. Liburuan esaten du errotazioa, baina ematen diguten datua ikusita esan nahi duten traslazioa. Berdin dio, gertatzen dena da, ilargiak lurrak bezala bi mugimendu egiten ditu. Alde batetik rotazioa horrela bere inguruan, eta bestetik egiten du traslazioa lurraren inguruan. Zer gertatzen da, bi mugimendu zirkular hauek daukatela periodo berdina. Hau da, ilargiak buelta oso bat emateko bere errotazioan behar ditu 28 egun. Eta 28 egun behar ditu ere lurrari buelta oso bat emateko. Horregaitik esaten da ilargiak beti erakusten digula aurpegi berbera. Segun eta lurraren ze puntutan bizi garen, beti ikusiko dugu aurpegi hori. Errotazioa aipatzen dute, baina berez esan nahi dutena da traslazioa. Zergaiti dakit hori, zeren ematen digute ilargitik lurrerainoko dagoen distantzia, orduan honetaz hitz egiten ari dira. Galdetzen digute zein den abiadura angeluarra, zein den abiadura lineala, hau da, horrela egiterakoan nolabait zenbat metro egiten ditu segunduko orbita honetan, eta azelerazio normala. Omega edo abiadura angeluarra kalkulatzeko erabiltzen dugun adierazpena da 2pi zati t. Hau da, 2pi radian dela buelta oso bat zati dagokion periodoa. Periodoa eman digute egunetan eta jarri beharko dugu segundutan. Horretarako bilakaera faktoriak aplikatzen ditugu, egunetatik ordutara, ordutatik segundutara, eta da 2,919 segundu dela traslazio periodoa. Buelta oso bat emateko behar duen denbora segundutan adierazita. Beraz, 2pi radian zati periodo hau abiadura angeluarra lortuko dugu, dela 2,60 radian segunduko. Hemen ja jarri dut abiadura angeluarra traslazioarena, zeren gero naiz eta ariketan ez eskatu, errotazioarena ere egingo dizuet. Beraz, hau da traslazioaren abiadura angeluarra. Orain kalkulatzeko abiadura lineala, badakigu zein den abiadura lineala eta abiadura angeluarren arteko erlazioa, dela lineala berdin angeluarra bider erradioa, kasu honetan traslazio erradioa hartzen dugu, bere mugimenduan daukan erradioa, eta hola da 2,60 radian segunduko bider eman diguten erradioa. Eta horrela emaitza da 1000 metro segunduko, abiadura lineala. Hau da, ilargi osoa bere mugimenduan daukan abiadura da 1000 metro segundu batea. Azelerazio normala. Naiz eta abiadura lineala hau moduloz konstante izan, bere norabidea eta noranzkoa etengabe aldatzen dela, orduan sortuko da azelerazio normala. Bere adierazpena da abiadura lineala berbi zati orbitaren erradioa. Edo beste modu batean adierazita abiadura angeluarra erabiliz, abiadura angeluarra berbi bider erradioa berriz ere. Nik lehendabizikoa erabilizan dut, eta horrela lortzen dut azelerazio normala dela 2,6 bider 10^-3 metro segundu karratuko. Honekin, liburuan datorren ariketa egina egongo litzateke, baina orain, egin nahi dizuet baita ere, errotazioarena. Orduan, errotazioarena egiteko, behar dugun datu extra da ilargiaren erradioa, satelite horren erradioa. Hau da, errotazioan berak egiten du horrela bere ardatzaren inguruan, lurrak egiten duen bezala, lurrak egunero egiten du buelta bat, bai ilargiak egiten du buelta bat, hilabete batean, gutxi gora bera, 28 egunetan. Horretarako behar dugu ilargiaren erradioa. Lehen bezala, omega kalkulatzen dugu. Periodo berdina denez, bai errotazioan eta bai traslazioan, ilargiaren abiadura angeluarra errotazio horretan, bere inguruan, da berdina. 2,60 bider 10^-6 radian segunduko. Aldatuko dena izango da ilargiaren azalean dagoen puntu baten abiadura lineala, ez dela aurreko honetan ikusi dugun ilargi osoaren abiadura linealaren berdina. Beraz,
erabiltzen dugu lehen bezala abiadura lineala errotaziokoa, berdin omega, dela berdina, abiadura angelorra, bider ilargiaren erradioa. Aplikatzen dugu eta horrela lortzen dugu 4,5 metro segundukoa dela abiadura lineala errotazio horretan, hau da, ilargiaren gainazalean egongo bagina, jasango genuke abiadura hau, 4,5 metro segunduko. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazu, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizut. Eta beste bat arte.